Grabatzen ari garen unean, gaueko 11:05 diren honetan, Austriak eta Frantziak Eurokopan jokatu duten D multzoko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Favoritoak irabazi egin du, Frantziak ez du hutsik egin, hutseta bat irabazi dio Austriari. Austriako taldeak, Woberrek hain zuzen ere, bere atean gol bat sartu ostean. Frantzia esan dugu, favorito zen, favoritotzat hartzen dugu txapelketa irabazteko eta gaur zuen estreinua. Eta beti favoritoak estreinua duenean, gauza asko atera hoi dira lehendabiziko norgehiagoka honetatik eta halaxe atera dira gaurkoan ere 11koak errepasatuko ditugu. Rangnickek Austriako entrenatzaileak 11ko honen alde egin du 4-3 bateko sistemarekin, Pentz izan da atepean, lauko lerroan Porsche, eskuinegaletik Meuene, ezkerregaletik Wober eta Danso atzealdearen erdialdean, Seiwal eta Grealish zelai erdian Euskarri bikoitza osatuaz, Baumgartner erdi puntan, ezkerraldetik Savitzer, eskuinaldetik Laimer eta goian Gregoritsch izan dira. Frantzia ere, 4-3 bateko sistemarekin atera da Didier Deschamps-en taldea. Mainan izan da atepean, lauko lerroan ezkerregaletik Theo Hernandez, eskuinegaletik Jules Koundé, Salibak eta Upamekanok osatu dute atzealdearen erdialdea, Euskarri bikoitza osatu dute bi jokalari veteranok, Adrien Rabiotek eta gaur egun Arabian jokatzen ari den N'Golo Kantek, erdi puntan izan da Antoine Griezmann, Atletico Madrileko jokalaria, Marcus Thuram, ezkerraldetik Ousmane Dembélé, Paris Saint-Germaineko jokalaria eskuinaldetik eta Real Madrilen fitxaketa berria Kylian Mbappé izan da jokalaririk aurreratuena. Gero Frantziak ere hortikan mugimendu asko egin ditu, gero ora aipatuko ditugunak. Norgehiagoka hasiera nahiko parekatua izan dela esan daiteke. Ikusi da, Austria ez dela Eurokopa honetara naiz eta inork ez duen ezer ematen Austriako taldeak Eurokopa hau irabazteko, ikusi da ez dela paseatzera joan Alemania aldera. Gaurkoan iruditzen zait Frantziaren aurrean aurpegia ere eman dutela austriarrek, eta hori albiste positiboa da, esan nahi duelako maila ikeragarri altukoak direla norgehiagoka guztiak eta halaxe ikusten ari gara. Hasieran Frantziak ikusi da, norgehiagokaren nagusitasuna hartu nahi zuela, norgehiagoka kontrolpean eduki nahi zuela, baina Austriak ez dio halakorik nola hala utzi. Egia da hasieratik nabaritu dela baita ere jokalariak banaka hartuta, ez, batez ere erasoan Frantziak askoz ere kalitate gehiago duela banakako horietan, ezta, baina Austriak nik uste talde moduan norgehiagoka ona egin duela, duina egin duela, eta partida hasieran esango dugu ez direla aukera asko izan. Hor Kylian Mbappek izan du aukera bat Austriako atezainak Pentzek oso ongi atera duena. Hor Real Madrileko jokalariak, orain Real Madrilek fitxatu duen jokalariak, baloia hartzen duenean sekulako arriskua dauka, zerbaitegatik konsideratzen da gaur egungo jokalaririk onena, bai eskuin aldetikan jokatu dutarteka, ezker aldetikan ere asko mugitzen den jokalaria da. Horrez gain Kylian Mbapperen inguruan ere, eta gero Theo Hernandezen inguruan noski ere hitz egingo dugu, baina Theo Hernandez oso ezkerregaleko jokalari erasokorra da, eta hain erasokorra izateak askotan egal horretan gero beste taldeak baloia berreskuratzen duenean arriskua egoten da hor estaldurarik ez egoteko, baina estaldura hori nork egin du gaurkoan ere Kylian Mbappek leku guztietan dago, jokalari osoa da, atzealdean egon behar denean sakrifizioak egiten ditu, aurrealdean magoa da, bala bat Kylian Mbappé, eta gaurkoan beste behin ere horixe erakutsi du jokalari frantziarrak. Hain zuzen ere berak izan du norgehiagokako lehen aukera, hartu duen baloi batean, area barruan sartu da, bizikletarena egiten hasi, eta azkenerako, Austriako atezainak ongi atera du, baina horixe izan da hain batean lehen zatiko aukerarik garbiena. Orokorrean
Austriak ere Frantziari ez dio aukera garbiak sortzen utzi, Turamek eduki du lehen zati horretan protagonismo handi xamarra eta Frantziako taldean gainera oso garrantzitsua izatera deituta dagoen jokalaria da Markus Thuram, baina gaurkoan area barruan erabakiak hartzerako garaian eta nahiko kamuts ikusi dugu eta egin batean horrek baldintzatu du Frantzia. Hala ere, Frantziarentzat unerik zailenean edo hau da partida berdin duen zegoenean eta hain zuzen ere Austriarentzat oso eszenatoki positiboan zegoenean, Kylian Mbappe bapatean eskuin hegaletik sartu da, izkin egiten hasi da, erdirak eta ipini du eta berri jokalari bati gertatu altzaion gauzarik okerrena gertatu zaio hain zuzen ere, baloia sareetara bidali baitu, baina bere ateko sareetara eta honen bestez iritsi da norgehiagokako lehen gola eta egon den gol bakarra. Horrez gain, Austriaren intentsitatea aipatu behar dugu. Austriak oso garbi zuen bere planteamentua, atzealdean sendo egotea, eta hor asko baldintzatu du Frantziarren erasoak, hau da. Frantziako jokalari erasokorrenak, Ousmane Dembele, Kylian Mbappe, Markus Thuram gaurkoan, oso jokalari azkarrak dira. Eta bandan edo hegalean baloia hartzen baldin badute, gero oso jokalari vertikalak dira. Behar bada ez dira joango zuzenean atealdera, baina ertzeko marra hori bilatu egingo dute, gero erdirak eta ipini eta hortxe dituzten jokalariek errematerako beta izan dezaten. Eta hori gelditzen hasieratik saiatu da Austria. Zer gertatu zaie? Oso azkar atera dizkietela txartelak bi atzelaririk, kasu honetan Uoberri eta Meueneri, Uoberrek egia esan ahazteko moduko gaua izan du gaurkoan, txartela ikusi du gainera 38. minutuan bere erruz iritsi da Frantziarren lehen gola hor buruz errematatu duenean, kornerrera bidali nahi zuen, baina sareetara bidali du, sare okerrera, eta ahazteko moduko arratsa. Eta honelaxe amaitu da lehen zatia, hala ere ez dugu aipatu lehen zatian oso nabarmena izan den figura bat. Kasu honetan, Theo Hernandezena. Theo Hernandezek badakigu zenolako gaitasuna duen, oso jokalari erasokorra dela, baina egin batean Theo Hernandezen unerik onenean gaudela esan dezakegu. Ez hor nahiko urte goraberatsuak izan zituen, gogoratuko dugu gainera Realean urtebete egon zela Real Madrilek utzita, bertan ahazteko moduko urtea egin zuen, ez zuen bat ere errendimendu ona eman, ez zuen batez ere esperotako errendimendurik eman Theo Hernandezek, baina orain Milanen dagoenetik sekulako leherketa egin du jokalari frantziarrak eta gaurkoan hori Eurokopako lehen norgehiagoka honetan isladatu du. Ez zenbat ematen dion Frantziako erasoari, ez da nekatzen gainera norgehiagoka osoan zehar lasterka aritzen da, baloia gainera zentzuz gidatzen, tarteka barrutik, tarteka kanpotik, eta batez ere Theo Hernandezek duen gauza positiboa eta Frantziarentzat oso garrantzitsua izan daitekena zera da, alde batetik barneraka sartzean hor Griezmann eta Mbappe hor baldin badaude horiek bilatzeko edukiko lukeen gaitasuna, eta bestalde batetik berriz tarteka ikusi dugun jokaldi bat. Kasu honetan Kylian Mbappe baloia hartzen duenean normalean, kasu honetan eskuin hegaleko jokalariak, gehien bat Kylian Mbappe ezkerrean kokatzen delako, eskuin hegaleko jokalariak pentsatuko du Kylian Mbappe lasterka berari izkin egitera joango dela, bera bilatzera joango dela, baina hor ikusten dugu nola tarteka Theo sartzen den, eta hortikan Frantziak sekulako mina egin dezake Eurokopa honetan zehar, eta gaurkoan ez dugu asko ikusi, behin edo bitan ikusi dugu halako jokaldirik, baina oso azpimarragarria da hori ere. Horrelaxe amaitu da esan bezala lehen zatia, eta bigarren zatian jada, lehenengo zatiko gidoi antzekoa ikusi dugu. Azken finean Frantzia alik eta gehien norgehiagoka kontrolatzeko asmotan, bere kalitate handieneko jokalariei errendimendua atera nahian, jokalari horiek
area bilatuaz, izkin eginaz ikusi ditugu, baina gerora pixkanaka Austria ere gora etorri da, aukerak sortzen hasi da, aukera garbirik ere ez dute izan, Austriarrek hori ere esan beharra dago, baina bai azpimarratu nahiko nuke bigarren zatian N'Golo Kantek egin duen bigarren zatia. Beno, N'Golo Kantetaz hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gara 2018an Frantziak munduko txapelketa irabazi zuenean, bertan protagonista nabarmena izan zen. Baina ez zen hori bakarrik izan. Gerora 2021 urtean Chelsearekin txapeldunen liga jokatu zuenean N'Golo Kantek haze txapelketa egin zuen. Inork ez zuen ezertxo ere ematen Chelseak norgehiagoka hori irabaziko zuenarena, eta ara non N'Golo Kante agertu, bera eta noski talde guztia, baina bera iparrorratz zela, bera finkoa zela Tuchelentzat ezinbesteko pieza zenean, eta berak sekulako protagonismoa izan zuen. Gerora Arabiara joan da, ez dugu asko ikusi, zalantzak zeuden baita ere zenolako errendimendua emango zuen, gogoratuko dugu munduko txapelketara ere Deschamsek ez zuela deitu, orain Eurokopa honetarako bai deitu du, eta ikusi da gainera berekin kontatzen duela eta kontatu duenean nola bete duen. Ez da bakarrik erasoan eta Frantziari eman dion oreka izan, baizik eta jarraitzen duela, ez bere doain nagusi horrekin, eta da lasterka egitea. Lasterka egin, baloiaren atzetik, baina zentzuz, ez? Jokalari fisikoak oso garrantzitsuak dira, eta naiz eta ez jokalari altua, gorputz handikoa izan, jokalari oso abila da, eta horrez gain sekulako fisikoa daukan jokalaria. Eta hori Frantziarentzat ezinbestekoa izan da, eta bigarren zatian gainera zenbait momentutan erakutsi du. Kasu honetan aldaketa hirukoitza egin du 59. minutuan Austriak. Egin beharrak zeuzkan, 3 aldaketa hauek, batetik Uober kendu du, esan dugu azteko moduko norgehiagoka Uoberrena, egia da, baloia ateratzerako garaian eta nahiko protagonista izan dela atzetik, eta gainera protagonismoa izan du Austriak baloia atzetik askotan atera duelako, baina gainontzean ez dut uste norgehiagoka hau gogoratuko duenik, eta gogoratzen badu modu honean gogoratuko duenik. Bere ordez Troner atera da, gero Gregoritx ere kendu du, azkenean Austria aurrealde horretan oso kamuts ibili da, Gregoritx ezin izan dute bilatu, eta bere ordez behar bada kalitate handiagoko jokalari bat atera dute, kasu honetan Arnautovic, West Hameko jokalaria, West Hamen urte dezente daramatzan jokalaria, eta oso garrantzitsua Austria bezalako selekzio batentzat halako jokalari bat edukitzea zalantzari gabe, Arnautovic bezalako jokalari bat edukitzea. Gerora norgehiagokak antzeko moduan jarraitu du, aurten Interren aritu da Arnautovic, esan dugu West Hamen, baina ez aurten Interren aritu da, baina urte luzez West Hamen ibili den jokalaria izan da. Gero Grealish kendu du Baimer sartzeko, Baimerrek egal horretan eta bai asko saiatu da, eta hain zuzen ere N'Golo Kanteren jokaldia Baimerri moztu dio. Baimer atera dute lasterka egiteko eta aukerak sortu eta Frantziako atzealdea ahalik eta gehien hausteko, baina ez dute lortu. Grealish kendu du, ez du norgehiagoka ona egin, ez du bere eguna izan Grealishek. Eta hortik aurrera, ikusten zen Frantzia nahiko konservadore bat, etzen erasora itzu-itzuan joaten, Austria gainera bere lerroak asko aurreratu ditu, eta horrek Frantziak baloia hartzen zuenean aukerak izatera eraman du, aukera batzuk izan ditu, baina esan dugu gaurkoan esate baterako Markus Thuramek protagonismo handia izan du, baina behin area barruan sartuta hartu dituen erabakiak ez dira onak izan inondik inora ere. Eta Didier Deschamsek
71. Minutuan mugitu daulkia, kasu honetan Rabiot eta Dembele kendu ditu, Rabioten norgehiagoka ona izan da, ikusten da Frantziarentzat ezinbestekoa dela, naiz eta azkenengo urtetan behar bada Europako goi mailako taldeetan protagonismoa galdu duen, alere ikusten da, sekulako oreka ematen dio Frantziari, horrez gain jokalari indartsua da, borroka eta edo duelo asko irabazten dituena, eta bere ordez Eduardo Camavinga atera da, antzeko profileko jokalari bat, behar bada erasokorragoa, Real Madrileko erdilari finkoetako bat, eta ziuraski Eurokopa honetan zehar Frantzia urrunera iristen bada hasieratik norgehiagoka dezente jokatuko dituena, eta bere minutuetan ongi bete du bere funtzioa, Kamabingak. Eta gero Dembele kendu du, Dembeleri pixka bat askotan gertatzen zaiona gertatu zaio, ez? Kalitate handia dauka, jokalari azkarra da, baina erabakiak hartzerako garaian gaurkoan ere kosta egin zaio, aukera handirik ere ez du izan atera jaurtitzeko, baina beti hortxe, askotan bilatzen dute, eta Frantziak hori oso garbi dauka, eta bere ordez Kolo Muani atera da, fisiko ikeragarria eman dio hor Frantziari, baina, jada norgehiagoka nahiko erabakita zegoen ordurako. Meuen kendu du Pras ateratzeko Austriak, meuen eren norgehiagokaz zer esan, ez? Gaurkoan etzen eurentzako norgehiagoka erraza, jada kendu beharra zeukan, batez ere hor Frantziak Kolo Muani sartu duelako, eta Kolo Muani hain jokalari fisikoa izan da, Austriako entrenatzaileak oso erabakiona hartuta, behar bada berandu, baina aldatu egin du, eta Kylian Mbappé, kendu du 80. Minutuan, horrodoletan hasi da, Frantziarra Giroud atera du bere ordez, Kylian Mbapperen norgehiagoka zer esan, bere gandikan etorri da iaia lehenen da biziko gol erdia, egia da, ez duela beste norgehiagoka batzuetan bezain besteko distira izan, oso kontrolatuta eduki du Austriako atzealdeak, eta hori azpimarragarria da, baina alako jokalariak behin agertzen direnean normalean gero ez dute barkatzen gero. Laimer kendu du, Schmidt sartzeko, Laimerren norgehiagokaz, ezer gutxi dago esateko, ez? Sabitzerren aldetik gehiago jokatu du, Austriak erdialdetik saiatu da gehien bat, eta, asko ere ez dute bilatu izan Laimer, eta azkenik, Griezmann kendu du Fofana irteteko, Griezmannen norgehiagoka gaurkoan ez da, behar bada Antoine Griezmannen mailara ohituta gaudena, baloi asko ukitu ditu, baina hau ere oso kontrolatuta eduki dute, eta orokorrean esan behar da Austriak oso norgehiagoka duina jokatu duela, ez delako atzean sartu guztiz, baizik eta erasoan proposatu du, atzean gainera Frantziako jokalariak kontrolatuak eduki ditu, eta hori izan da batean Frantziak hainbeste aukera ez izateko kausetako bat, baina azkenerako kalitate handiko jokalariak dira, zerbaitegatik dira favoritoak, eta naiz eta norgehiagoka oso distiratsua ez egin, garaipena eskuratu dute. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, tartean ongi izan, agur.